Artez, egon txara bera batekin! Apa, apa! Kaletxeekeko izenean, beltzez, Irati, Loiarte, Iñaki Etxeberria, Rafa Agudo, Mikel Agirre, Amaia Lacalle, Josu Etamendi, Maite Pertukoreka, Iñaki Nuregi, Mikel Irigoras, Zagorra Mateo. Zalmezioneko ekipuan, Maitari López Munay, Ane, Joan López Munay, Garasi Usanizada, Usan, Esteve López Munay, Miguel López Munay, Joan Beloki, Munay, eta Ander Zabala. Eta Irati, Azteijo, Irati, Irati, Loiarte. Eta ere, Asila, San Estebanaren izenean. Arreñakin, Juan Fagudo. Eta Jon López Munay Asila. Kontutan hartu, ikasok esan duten bezala. Aurtengo nobeetako bat, taldea, mistoa dira, parekotasunaren alde, bai Kaletxerik bai Andoainen. Amaia Jausen ere azeria, lokotxe jartzen, behar Mikel Agirre eta Garasi Usanizagak kenduke dituzte. Hau da, proba guztien abertuta bakarra. Amaiak eta izena jarri, Garasik eta Mikelek kendu. Una rusa de manga queso. Amaia Jausenea, Kaletxeritaren izenean, eta Usan, San Estebanen izenean, eta Garasi Usanizaga, eta Mikel Agirre, Asila Kaletxeritaren izenean. Horreko mitruak bezala, hirugarren hau ere, segundu gutxi tartearekin, dijoa. Eta bukatu ere, pinta guzti ditu, oso segundu gutxi ere barruan, bukatuko dutela, proba hau. Mikel Agirre, esan bezala, Kaletxeritaren izenean, eta Garasi Usanizaga, San Estebanen izenean. Jon López Munay animatzen Garasi, eta Mikelek ez du animatzaileri! Zer pasatzen da? Josu Otamendi, hasi zaigu ingudeakin, baita Esteve López Munay ere. Maite Pertukoreka prest. Baita Jon Beloki ere.
Villaki, Jon López Munay, eta Juanjo Buru. Laurogeita zortzi kiloko Harri Borobilarekin. Iñaki Muneri, Elizabetaren izenean, eta Unai Zelestaren izenean, segundu bakar baten barruan dijo proba. Segundo baten barruan dijo proba. Eta inguruakin, Josu eta Estere prest. Erabakitara, desafioa zenek irabaziko du. Bilak eseria, eta hementxe, azkenengo minutu eta minutuak, jakiteko zenek irabaziko du, aurtengo jabezatiko desafioa. Segundo bai Kalexikako taldea, bai Sanestenako taldea. Arditzagun, frasa erdin, txalo bere batekin, bi taldea. Desafioa, afaia, lagun gelditu baitezen, handaino bi elkarteak, bi osoak. Eta, kiroltasun osoz, Sanesteban eta Kalexikiko partede, bezarkatzen dira, Mikel Irigorez ikusten dugu emozionatuta bere ikurinatik, bigarren urtean jarraian, lehen gortean batzokin denak, eta horten, Sanesteban aurka irabazte dugu desafioa. Jon! Eta, Bezarkatu eta gero, pilontasun osoz, Irati Laiarte perri ez ezin dugu guetako, bere alaitasuna tapuzagin. Eta, bi taldeak hartuko ditugu plazan erdian, txalo, bero, handi batekin. Eskerrik asko Sanesteban. Mikel Irigora, zean Kalexikiko taldeko kidea. Irabazi ezue postua, desafioa, eta etxapet ja erretiratu zate, guztua, etxeak gozatela, entzat? Bai, pentsatu aurten iai usteko tanginan, jendea falta zalata, eta, sortatu zen Sanesteban gokin baiteko aukera, bestera batea, erreleboka, eta berria, probaren bat berria baita ere, pirrinkan eta bar, eta guztore. Horren engurkea izan, irabazi, eta bera. Formula edo, formatu aldatu ala, eta zemuz, guztua? Bai. Horrekin konforme zabete? Bai, dudakin itxun zen bat tanda egin, porque nahiz eta lanak motzagoak izan, eskenia nilugarren gotandarako, baina bete jakiria, harria, negatu itxala. Emateu errexea dala, oso azkar dijoala, baina bigarrengoa kosta itxea, eta hirugarrengoa gehiago. Kuestioa, festa jartzea zanta, nik uste hori lortu dugula. Bai, jendea zugarri etorria, Erosepeko patilloa bete da, bentsat, eta nik uste guztuare ikusitako ikuskizunakin nik guztuare Bai, konforme hongoa jendea, pentsatzen du. Bai, batzu galdetu dute, haber sokatirik itzeon, beti oitura zen hemengo sokatira, baina aurten behintzatez. Beste natu ikusiko dugu, aurreako zerei. Horai, Sanestebanen buelta.
buelta ez? Bai. Entrenatzen hasiko Aha. zate laizter, o zer? Bai, bueno, entrenamentu egin esan gehiak irezke, leheno ez batez beste, baina neko txurun gendik. Bueno, ikusiko gaur. Zareztenako festetan? Zareztenako festetan ikusiko gela? Bai, zareztenako festetan, rebantxa. Eskerrik asko, zorionak. Vale. Venga. Afari ya, noiz dezu, por cierto. 8 erditan. Gaur dezu, Bai, gaur. Gaur bertan? Bai, gaur bertan bete egingo betian. dugu, orain bi taldeak kortxonan zerbeza batzuk eta hartu, bototako izardi rekuperatzeko, eta gero afaritxo. Harmonia honia, mentza bukatu zuela bitale. Bai, hori da, ez da aukera profesionala. Esan bezala kuestioa, festa jartzia da, eta ondo pasatzia. Bai kanpokoak eta bai gu ere. Argi, eskerrik asko ba. Ni esker. Kaixo Maitane, bueno, desafioa bukatu berria. Bai. Kale txikitarren eta zuek goiburu zan Estebango zan auzotarren artean, herri kiroletan da, bueno, gutxi gati baino galdu. Zer? Nola zoazte, nola itzuliko zeate etxea? Hombre, festetan gaude eta bastante buru baltxeta, baina geixio altxako genuen irabaz izan bagenu. Baina, bueno, guztua, festa polinean ikustez izan dela, hortxe justu nibilik denak, eta asko gatik ez digua irabaz, eta bueno, bastante kontentu jungo geha. Geixio nahi genu, baina bastante kontentu. Entrenatuko zate, San Estebanetako eta Ikusiko dez. herri bantxa irabazteko edo... San Estebanetako prepatuko geha, ja etxian jokatze deu, hemen kanpoan jokatze denu, baina ja etxian gure jendikuko deu, gure probak izango ja, gure terrenua, nik uste dominatuko jeula eta ondo dominatuko ere. Aki, bueno, bentsat arratsalde politia eskaini duzu, Hemen jendia erruz bildua, ez? Bai, nik uste gaina sartu gani ere bai, txaluak bai haitute dugutzako, orduan gure aldeko jendiare bageneka, jende pila gertuatua, egualdiak bai laundu dugu, eta nik uste plazan gana ire humore eta jarri jeta. Ero egisa gaina, hartu zatxoela, Eta bai, eriraketan egin dute, baina bueno, hemen irrekupelatuko gara. Argi, vale, eskerrik asko, baitane. Vale. Bai, disfrutatu, bentsat. Bai. Festa ez da bukatuta. Bai, guztako gandikan pixka gratzea. Eskerrik asko. Vale,